Kaikuren denbora da orain arteko onena, Pedreña bigarren litzateke, Urdeibai hirugarren, Urdeibaik Tirani 4 segundo, laugarren Tiran beraz, Zarautz bosgarren, 24 Zumaiarekin parekatuta. Zumaia ere 10 minutu eta 24 segundorekin zelako bigarren maniobran lan erdiak eginda. Eta orain ikusiko da hirugarren luze honetan ja gaiden Kaiku burua eusteko edo Pedreñak harrapatzeko alegin horretan lortzen duen. Haizea aurka daukate, hirugarren luzea da, eta haizeak eragiten duen bakatxo, haize itsasoire aurka, eta nekea ere bai, ez? Eta horre ikusten da Kaiku hirugarren kaletik eusten ari dela, baino Pedreñare hurbil laugarren kale horretatik ila denbora berdinean, ez? Juanan, hementxe daukagu Pedro Mariabando, eta, bueno, berak izango digu. Orain arte, martxa ona, ez? Esopada ondo doa zuentzat? Bai, eki da, lehenengo luzean hor parekatu egon gare Pedreña bigarren bere bai, hemen oleatu bategaz, sartuko ere ziagoan aurretik justo segundo pare bat, eta hor txematen zen gara. Justo, lehia politia zen gara, bueno, Pedreña hor atzkalden bai hirugarren luzean, hor mantendu behar dugu gitxienez, hirugarren ziago garaino, eta hortxe, gero azkenengoa, hortxe ikusiko da, horreatuan poparian hor datorren nobea, zehingo du. Bueno, eta hemendik aurrera mundu guztiak hoize esaten hau ez, donostikoa eta donostikoa. Propioak, espropioak, zuek Donostian beste talde bat edo erabiliko duzue, eta hor sartzeko, mundu guztiak sartzen dago bintzat Kaiku hor kiniletan. Bueno, hasik eran pronostikoak batzuk ez diabetetzen, ez da, baina gu ilusioan diogaz, ikusten da azkenengo momenton puntuan gabizela, eta hortxe jente konfiantza egin da bilela, eta entrenamiento gozo honak azte honetan, eta bueno, azkenengo hilean batez ere entrenamiento politia egin ditu, ez da. Eta gaurko tripulazioa gaz, baita larun batean eta baita zabatuetan eta homekatan bos arrobari aldaten duguz, egunero. Eta Donostin taldea oso ezberdin izango da, beste batzu sartuko duzu ez da? Bueno, hasik eran txapelketa izena tripulazioa, hasik eran aukera asko dituzela, osea ez da ziur, bai azkera aukera gehien dekona tripulazioa izango da. Eta zuek zer nahi duzue, ze itxaso edo nahi duzue kanporaketarako? Bueno, hasik eran sorpresak izagoteko, politiko izango litzake edo, aukeratu, ez bare bai gibuz ez da legongo, bai ez daki pronostiko, bai ez itxaso txarra dagoenien bere, orduan bai posible da sorpresa bat egotea, eta hori ez zaigu interesatzen. Eskerrik asko Pedro Mari, eta suerte, datorren ostegunean. Bale, eskerrik asko zoi. Oraingoz, datorren ostegunerako zakar xamarra emana omen dago, eta sartzeko aukera dutenek argi dago baldintza onenak nahi dituztela, eta behar bada arriskuak gerorako igandetarako utzi, batez ere bigarren iganderako gauzak ondo ateratzen ez pazezkie lehenengoan. Eutsi nahian bai Urdeibai, baina apurka denbora galtzen ari da, eta Zarautz zer esanik ez, Zarautzko enbata denboraldiko estropadarik garrantzitsuenera behar bada denboraldiko estropadarik txarrenetarikoa eginda iritsiko da, pentsa, une honetan 30 segundora da, eta aurreneko txandan Meirak egin duen denborekin nahiko parean dabil Zarautz. Gaur Gipuzkoarrek estropada kaskarra egingo dute, eta Kaiku eta Pedreña bere horretan orain ontzi baten aldea bai Kaiku Pedreñarekiko, eta Kaiku Tirani lehenengo txanda irabazi duen ontziari 11 segundo. Gogoan izan, Ziabogan 11 atera dizkiola, lan herritan agasi ziren gauzak, eta eutsi egin dio alde horri Kaiku. Eta Pedreña pixkana geratzen ari da, baina ontzi bat ez da ezer. Bai, eusten nahi da, ez, hemen bigarren Ziabogorretatik segundo pare bat diferentziakin atera da Kaiku, eta luze guzian zehar momentu batian 3-4, baino oraingo honetan ere 2-3 ematen dio, eta Pedreñak eutsi egiten dio, ez, Kaiku giezi egin nahi du, baino ezinean ari da, eta Pedreña hori, ez, amurreman gabe eusten, eta zertxo bat atzeago ikusten da horre lehenengo kaletikan Urdaibai, ez, pixka bat bestearekiko ontzi pare bat edo galduta, ez. 4 segundora orain, 60 metro eskas, kanpoko balizetara iristeko.
Arrau motza hartu du aurrekoak. Kaiku lehenengo tokian. Txanda irabazteko aukera handiak. Bizkaitarra ontziak 15 minutu eta 43 segundo Kaikuk. Bigarren Pedreña 4 segundora. 15 eta 47 beraz. Urdeibai hirugarren izango da ia 12 segundora. Eta oso atzean da Zarautz. Kaikuk, Tirani 10 segundo aterako lizkioke. Pedreñak Tirani 6 eta Tiranek Urdeibairi 2. Eizearen indarra handitzen ari da. Ondo entzun baldin badut 16 kilometro orduko. Beraz, lehenengo txanda baina handiagoa, orain alde. Luze honetan kontra izan dutena, orain alde izango dute. Eta Zarautzen denbora une honetan 7. litzateke Arkoterekin berdinduta. Ea ez usteko hemen izan behar dugun azkenean, normalean bentsat orain eta duten aizearekin Zarautzek aixe hobetu beharko luke Arkoteren denbora, baina estropada txarrari dira egiten zarauztarrak. Une honetan esan bezala 7. 8tik 7. baina Arkoterekin parekatuta, denbora berbera egin dute. Baita horren ondorioz Kaikuk lortuko duke sailkapenean Zarautzen aurretik jartza. Orain Zarautze aurretik 2 puntu bati dago eta pentsatu Kaikuk momentu honetan Zarautzeri 5-6 puntu aterako lioteke, horrela amaitu ezkio eta aurretik litzake, hartaz Kaiku 7. lekua lortuko luke sailkapen orokorrean. Segundo batera Pedreña berriz ere gerturatzen ari zaio Brankaz. Behin baina gehiagotan erakutsi du Pedreñak. Badakiela ondo etortzen eta hortxe dabil Pedreñak Kaikuren gana hurbildu nahian. Berriz ere 2 segundo. Espainiako txapelketako lehia hause da. Estropada guztian Pedreña aurretik izan zuen orduan Kaikuk. Eta azken luzean hartu zuen mendean, gaur Kaiku une hori aurretik, baina orain badator berriz ere Pedreña. Olatu hartu eta tosta baten alderik ere ez da. Parekatuta biontzia, GPS-ak aladio, Urdaibai 15-16 segundora, Zarautz 44. Eta momentu oso arriskuzu izaten da, hor Kaikuko mutilak burua hotzez badute edukitzen, edo 10 bat eman eta pixkat iesi egitea lortu, atzetik aurrea datorren taldea hasi egiten delako, eta horre ni uste dute estropada oso polita ikusiko dugula, luze guzian zeharre horre leian ikusiko ditugulako, 3. kaletik Kaiku eta 4. Pedreña, momentu batean denbora berdinean izan du dira. Kaiku lortu du berriro ere 2 segundo GPS-ek jartzen duen bezala, baino ontzi baten diferentzian barruan bilek, leian. Olatua batek hartu eta ark utzitakoa besteak hartu hortxe da biltza, berriz 2 segundo, orain Pedreña datorrela dirudi. Zarautz 44, baina itxuraz arraunlariren bat galduta dira zarauztarrak, ez beharren bat izango zuen. Ustez behintzat arraunlari bat gutxiagorekin dira zarauztarrak. Eta oraingoz Zarautz 7. litzateke San Bertolameurekin leian 6. tokirako, baina emozioa hemen ikusten dugun. Bai, kontrankekoa baborretik falta da hor. Arraunlari bat gutxiagorekin beraz. Eta Kaiku eta Pedreña eta Kaiku. Orain ere parean une batez, berriz ere segundo bat. Oso amaiera polita Kaiku eta Pedreñaren artean. Mendekua nahiko luke Pedreñak Espainiako txapelketako azken emaitza ura nolabait ere arindu nahiko luke Pedreñako ontziak, eta Pedreñak aurre hartu omen dio orain Kaiku segundo batera. Kantabrian gaude eta Pedreña zaleak ere inguratu dira bertaraino. Pedreña aurreti da, Kaiku ez da urruti, ederra maiera. Azken txampa zoragarria gutxi bezalakoa. Epailia, uretako epailia bien tartean sartuta da Pedreña, Kaiku Pedreña. Pedreña aurretik, txampa bizia. Azken 8 palada dituzte. Pedreña jango dio. Pedreñak irabaziko du txanda. Bikaina, Pedreña, 20 minutu eta 32 segundo.
segundo eskasera, Kaiku bigarren, azpian ditugu Pedreña zaleak elastiko zuriekin eta pozarren dira Pedreñakoak. Urdaibai izango da hirugarren, denbora asko galduta azkenean, Gou Bizkaia. 20 segundora Urdaibai, eta oso urruti da Zara López bera. Zer gertatu dute da, entrenatzailea, Enrique López. Falta zaie Zarauztarrei, txaloak hauei ere. 21 minutu eta 30 segundo.